Herenegun iluntzean eman zuen abizua Daniel Agari Israelgo armadako ordezkariak gaurtik aurrera bombardaketak areagotuko ditu. Azaldu zuenez, asmo hori Israelen ofentziben urrengo fasearen parte da. Eta Gaza iparraldeko herritarrei beste behin esan zien, zerrendaren hegoaldera ihes egiteko. Esan eta egin. Gazako osasun ministerioaren arabera, azken orduetan gutxienez 400 lagun hil ditu Israelek. Gauean bombardaketak izan dira Gaza iparraldean eta hegoaldean, eta tartean Rafan. Armadak zalatutako panfleto baten arabera, Gaza iparraldetik alde egiten ez duen norbanako bakoitza erakunde terroristaren konplizetzat hartuko du. Eguerdion guztioi, urriak 23 ditu. Gernikako odolustea jasan zuen herritik mezu ozena bidali zen larunbatean nazioartera. Gazako sarraskia gelditu eta Palestinako gatazkari konponbidea eman autodeterminazio eskubidean oinarrituta. Milaka lagun bildu ziren Donostian Gernika Palestinak egun gutxitan aurrera eramandako premiazko ekimenean. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني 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 أنا دمي فلسطيني فلسطيني أنا دمي فلسطيني. Eta joan den ostiralean, Granadaren kontrako partidan, Espainiako poliziaren aginduz, Palestinako banderak sartzeko debekua gauzatzen saiatu zen Sadar futbolzelaiko segurtasuna. Asko izan ziren debeku horren aurrean, ikurrinekin barkatu, armaietara sartu ziren zaleak. Eta nazioartean Argentinako primeroetako emaitzak irauli egin dira presidentetzarako hauteskunden lehen itzulian. Ultraeskuina eta eskuina gailendu ziren abuztuko galdeketan urren ez urren, eta oso hurbil geratu zen Sergio Massa hautagai ofizialista puntu oso gutxiren aldearekin. Inkestek ere abuztuko gauza bera gertatu zela iragartzen zuten. Atzoko bozan ordea nabarmen gailendu da Massa. Botoen herena baino gehiago jaso du eta 6 puntu pasaren aldea atera dio Javier Milei ultraeskuinarri. Patricia Bullrich eskuindarra 3. geratu da eta ez da botoen laurdenera ere heldu. Lehen bi hautagai horiek bigarren itzulian letuko dira Etxe Arrozako presidente kargua lortzeko azaroaren 19. Eta bestetik, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiak joan den astean 2 epai eman zituen udal administrazioek beren jardunean euskara lehenestearen kaltetan. Eta horrek erreakzio errekada eragin du. Eietaren ustez, azken epaiek zuzenean eragiten die euskarak presentzia handiena duen udalerri eta lurralde eremuei eta mobilizazioetan parte hartzera deitu du alderdiak.
Eta EH Bilduk bere aldetik abisu eman du, epai horiek ez dira lehenengoak eta ez dira azkenengoak izango eta horretarako geldiarazi behar dira. Hori dela eta azaroaren 4an Euskalgintzaren Kontseiluak deitutako manifestazioan parte hartzeko deia zabaldu du. Zoritxarrez kontrako norantzan datoz azken aldian epaitegietatik jasotako sententziak. Gero eta argiago geratzen ari baita, kasuan kasuko ebazpenetatik haragoko joera bat dela oldarraldi judizial bat. Are, euskararen normalizazio prozesua trabatu eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario atzerakoi eta euskarafoboa. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola eta hori ez dela onargarria. Horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Epaia ez da behin betikoa, ez gaude konforme esaten duenarekin eta errekurtsoa aurkeztuko du. Kezkagarria da pentsatzea gaztelania eta euskara maila berean daudela. Kezkagarria da euskarak ez duela babes berezirik behar pentsatzea. Eta Euskaraz Euskal Konfederazioak agerraldia egin zuen Baionan Euskaren erakunde publikoa osatzen duten 4 partidei eskatzeko proposa dezatela Euskararen geroa seguratuko duen hizkuntza politika bat. Nola egin 2050an Euskaldunen kopurua 130 izan dadin Euskararen bizirautea segurtatzeko galdetu zuten alegia. Euskalgintzaren hitzetan, egun erritmoan segitzea euskara hiltzea kondenatzea litzateke. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050an. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezake. Il faut être ambitieux, oui, on sait qu'on a du travail à faire, on sait qu'il faut augmenter cette proportion. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz eta sinergian lan eginez Euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Euskaraldira eginkorra dela berretsi dute 3. aldiari buruzko ikerketaren emaitzek. Izan ere parte hartzaileen 2 herenek hizkuntza ohiturak aldatu dituzte. 3 aldietan joera bat errepikatu da. 2 aste horietan zehar euskaren erabilerak gora egin du eta ondoren bera egin du, baina jaitsiera hori ez da igoeraren parekoa izan. Hizkuntza ohitura horiek aldatu dituztenak direla parte hartzaileen 2 herenek. Eta, datu positiboa da hizkuntza ohiturak aldatzea ez delako magia bidez egiten. Azpimarratu nahi dut ingurune erdaldunagoetan aldaketa handiagoak gertatzen direla. Eta hori oso positiboa da. Aurrekoak baino altuagoak direla berriro ere datuak, esan nahi dut. Entrenamendu horrek eta ariketa sozial horrek egiten duela aurrera pausuak emotea apurka-apurka. Parte hartutako entidadenia eren batek 31,1 edo lortu egin du hizkuntza ohitura horiek aldatzea. Asko da. Eta gainera 21,3 erantzun digute ordutik euskara gehiago erabiltzen dutela, ez da? Eta 10% ordea lortu duela euskara izatea entidadeko hizkuntza. Hori oso aurrerapauso handia da.
eta euskaratik hezkuntzara hezkuntza legeak euskalduntzeko bermea izan behar duela esan dute. Kontseiluak eta hainbat hezkuntzagileek bat egin dute eskean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea ontzeko prozesua oso aurratu dagoenez, ardura eskatu diete talde politikoei heldu diren urteetarako. Arduraz jokatzeko eskatzen diegu alderdi politikoei. Eta iraganeko hizkuntza ereduak atzera utzita, hel diezaiotela etorkizunari. Hezkuntza legea datozen belaunaldiak euskalduntzeko berme eta giltza izan dadin behar diren eduki eta zehaztasunekin hornituz. Eta tokatzen dena da, rigorezko eztabaida bat egitea, bai teknikoki, ikuspegi pedagogiko argiak jartzea. Esatea zertan oinarritzen garen, gauzak esatu ditugunean. Eta ondo argudiatzea ikuspegi pedagogiko, eta baita ere ikuspegi juridikotik. Hezkuntza lege berriaren ekarpena estrategikoa izango da. Lehen aldiz ikuspegi integrala duen lege bat izango dugu sistema osoa arautuko duena. Hau lortzeko hezkuntza hitzarmenaren prozesua eredugarria izan da. Denbora luzez hitz egin, eztabaidatu eta adostasunak lortu ditugu hezkuntza hobe baten alde. Hori da lehenetsi behar dugun helburua. Bestelakoan, sare herritarrak eta politika, gizarte eta kulturaloko dozenaka aurpegi ezagunek, euskal presoen aferak konpontzeko beharra adierazi zuten larunbatean Gernikan, manifestu baten bidez, konponbidearen eta elkarbizitzaren ateak parez-parez zabaldu, nahi eta behar ditugu. Konponbiderako giltzak kanpaina abiatu dute horrela eta urtarrilen 13an Bilbon mobilizatzeko deia egin dute. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Zarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak isteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Besterako gai helduta Gasteizko dozenaka bizilagun elkartu ziren pasaden ostiralean, alde zaharreko 3 familien kontrako etxegabetze prozesua gelditzea aldarrikatzeko. Auzoan bizi etxebizitza sareak salatu duenez, egoera zaurgarrian dauden familiak dira. Beraka gizarte ekimenaren programaren etxebizitzetan bizi direnak. Auzoan bizi sareak, Beraka programak Gasteizko 3 familien kontra irekitako etxegabetze prozesuak gelditzea aldarrikatu zuen ostiralean egindako elkarretaratzean. Elizak kudeatutako Beraka programak egoera zaurgarrian eta etxebizitza alternatibarik gabe dauden 3 familiak kaleratu nahi dituela salatu zuten. Familietako batek kaleratzea abisua pasaden irailaren 26an jaso zuela azaldu dute. 2 egun beranduago, 28an burutzekoa zena. Prozesuaren aurkako helegitea aurkezteko eskubidea urratu dela salatu dute auzoan bizi saretik. Prozesua bertan bera uztea eta Berakari etxegabetzea gelditzea eskatzeko dozenaka lagun bildu ziren ostiralean Gasteizko San Markos kantoian, auzoan bizi sareak deitutako mobilizazioan. Elkarretaratzean, Armentia ikastolako kideak egon ziren ere. Etxegabetze arriskuan daudenen artean ikastetxeko 7 ikasle baitaude. Berakako arduradunek beraien aldetik, abisu hori jaso duen familiak errekurtsoa 4 urtez erabili duela azaldu dute. Normalean 6 hilabete eta urtebete bitartean erabiltzen dela gogoraraziz. Larrialdi egoeran dauden pertsonentzat zuzendutako programa dela baieztatu dute eta familia horrek baliabide nahikoak dituela ziurtatu dute.
Momentuz, familia horren kontrako etxegabetze prozesua aurrera jarraitzen du. Auzoan bizi saretik salatu dutenez, urriaren 30 aurrera kaleratzea edozein momentutan eman daiteke. Hernani Burujabe herri proiektuak, Hernaniko udalak eta udalbiltzak antolaturik 3 eguneko jardunaldiak egin dituzte Gipuzkoan Hernanin. Burujabetzak izan dira hausnarketagai, herrigintza eta udalgintza eraldatzaile ikuspegitik jaiotako proiektuak ezagutuz. Udalbiltzako lehendakariarekin eta Hernaniko alkatearekin egoteko aukera izan dugu. Ikus dezagun. Burujabetzak jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin eta bigarren egun honetan 4 ardatzetan zentratu dira, zaintzan, hezkuntzan, elikaduran eta lanean. Bagenon, erronka bat esku hartzean badakau erronka bat etorkizunari begira eta zan pixkat herritan iten nahi dian proiektu horiek nola eskalatu, nola nazio mailara pasa, eta han eragina izan dezatela ikusi, eta jardunaldi hauek pixkat horri erantzuten saiatu dira. Jardunaldietan nabarmendu dute denen beharra dela saretzea, elkarrengandik ikasi eta edatea, eta proiektu hauek guztiak maila lokaletik nazionalerako pausoa ematea. Elkartu gea hemen, administrazio publikoko teknikariak, politikariak, herri mugimenduetako kideak eta aspektu horretan oso pozik. Burujabetzak jardunaldian bigarren saioa da gaurkoa, eta gaurkoan 4 sektore estrategikotan zentratu da, ez? Zaintza, hezkuntza, lana eta elikadura burujabetzak lantzean. Eta egin dauna da, herrietako egitasmo desberdinak eta ezagutu, baina jardunaldi hauetan esaten nahi gan guztia, ez? Herrietatik, maila lokaletik, elkar saretzen balin baga, maila nazionaleko egitasmotara edo helburuak lortzera iritsi gaitezkela, ez? Eta gaurko saioan helburua hori da, 4 sektore hauetan zentratu eta maila nazionalean zer pauso eman genitzazken edo lantzea. 4 arlo horietan gehiago sakontzeko ariketat egin dute taldeetan bananduta. Pixka lantaldetan banatu gea, 4 lantaldetan, eta 4 lantaldetan eskatu zaiena pertsona guztiei horixe izan da. Beraiek eta beraien ikuspegitik nola eskalatuko lituzketen erronka horiek nazional mailara. Eta ekonomia lorreko kontuei helduta, Bizkaibuseko langileek 10 greba eta mobilizazio egun abiatu dituzte aste honetan hitzarmen kolektiboren alde. Bilbauseko langileek 10 greba eta mobilizazio egun abiatuko dituzte urriaren 23an hasita hitzarmen kolektiboaren alde. Bederatzi egunetan, hiri-garraioko enpresa publikoko langileek 4 orduko lanuzte partzialak egingo dituzte eta abenduaren 21an 24 orduko greba egingo dute. Honen bestez, Bilbauseko langileek 4 orduko lanuzteak egingo dituzte urriaren 23an hasita. 2 protesta izango dira egunero, 7:00 11:00 goizean eta 5:00 9:00 arratsaldean. Eta kulturan, Petlimbo antzerkitaldeak eta Antzoko eta Pizkat proiektuen aurtengo edizioak aurkeztu ditu. Horiekin kultura jarduerak gaztengan eta landa eremuetara gertatuko ditu.
Eta kirolean, asteburuko errepasoa egiteko pantailaren beste aldean dugu, Ane Urkidi, kaixo, Ane? Kaixo, egunon. Beno, azteko, futbolean, emakumezkoen euskal derbia lezaman ez da, eta atletikek irabazi, eta Errealak galdu du. 2-1 zehazki, konta iguzu? Bai, giro ezin hobi lezaman, ze armail guztiak jendez betezian, 3.000 zale inguru, eta irakurri dudanez, zale batzuk ere kanpoan gelditzu egin behar izan zean. Azken urtetan oitxutagoz estadizio handixetan jokatzea horrelako partidak, Samamez edo anoetan, aurten hasiera baten lezaman jokatu zen, eta zuk aipatu duzu bezala, Atletiken garaipena, lezaman sekulako emaitzak dolortzen, oain dio ez du galdu, eta Reala bestalde, kanpoan ezin irabazitza segitzen dugu, eta esan bezala, emozio handiko derbixak ala izaten dira, eta etxekoen garaipena kasu honetan, Reala irabazten hasi izan, hor ikusten dugu nahikari nahi aukera, eta aprobetxatzen eta hau esateko, txuri urdin oi asko elkartu ziala bere talde oiarekin, ze Atletiken nahiko txodoz, baitxa Realean ere, amaiur kasu, eta Real hasi izan irabazten ere Izagirren gol honekin, atxeden aldire iristeko 3-4 minutu falta zirela, baina atxeden aldira iritsi aurretik, Atletikek erreakzionatu eta neazkonak egin zoan berdinketaren gola, eta atxeden aldiaren ostean, Atleti indartsuago itzuli izan, bere oldarraldi klasikoarekin, eta egiz esan da, Realak ezoan jakin Atletiken kualitate horri frenatzen, eta azkenean Jone Amezak egin zoan bigarren gola, eta Atletiken garaipena. Bi taldiak zailkapenean nahiko gertu doz, eta horrek ere emozio gehiago ipini zoan derbixan. Eta aipamen txiki bat, larumatean Eibarre jokatu zoala Villarrealen aurka, eta berdinketa egin zoala. Futbolean euskal derbia izan dugu, baita eskubaloian ere ez da, izan ere, eskubaloian euskal derbia izan da Donostian, beraberako 26, eta Betionako 22. Baina horrez gain Bidasoa ere bolada honean dago, oraindik partidarik ez baitu galdu. Hori da, kasuretan Gipuzkoar eskubaloia posteko arrazoiekin, espero zan, beraberak esperientzia iso daka Betionak baino, Betionak iaz igo zen, iaz demoraldi txukun egin zoa, baina azkenean bigarren itzuli kaiskar batek denboraldi gaziko zoa izatera eraman zoan, eta aurten egisa da Betionak ez dala zio ondo ez behintzat, iaz bezala, iaz hasiera sekulako egin zoan, eta Nafarrek oraindik denboraldian 7 partio jokatu eta 2 garaipen bakarrik lortu dugu, 2 etxean, eta kostatzen ari zaio Atarabiako taldeari denboraldi honetan elitera egokitzia, aldaketa asko ere izan ditu. Kasu honetan Lindi Txaptxet pivotea beraberara joan da, eta nik uste nabaritzen ari dela talde Nafarra iruindarraren utzune hori, eta esperotakoa esan egon ez usteko gazkan, beraberak irabazi egin zoan, lider mantentzeko, eta lider date beraberaz partida bat gehiago jokatuta daka, hain zuzen ere asteburu honetan jokatu behar deuena aurrerago jokatu zoan, eta irabazi egin zoan. Gijonen aurka, beraz, orezko mailako lidera da berabera, 14 punturekin, eta Betionak orain egongo zen jaitsiera fasea jokatzeko ekipo talde bat bezala, eta aipatu dezuzuk ere ondo, kasu honetan Bidasoak ere merezi duelako aipamena, partidarik ez du galdu, asteburu honetan nabari irabazi egin zion, gogoratu lehen jardunaldian Bartzelona bezalako talde indartsu txapelunen liga irabazteko egitako talde baten aurka meritu handizko berdinketa eskuratu zoala Bidasoak, eta berdinketa horrez gain, gainontzeko 6 partidak irabazi egin ditu, eta beraz, irundarrak bolada honean, eta gaina horrela jarraitzeko asmo danakin, aurten Europa Estoa jokatuko, eta bintzat ligan zentratzea egokituko zaie, eta bintzat demostratzen doz, hor goian egoteko talde badala. Eta Saskioloian ere, ipain-emaina egin behar dugu, ezta? Izan ere Lointek Gernikak egongo ligako txapeldun Valentziari irabazi baitio?
Bai, eta gaina aste hau oso komplikatu izan da Gernikarrentza, ze Eurocup ere jokatu dugu Montpellieren aurka, hau ere Eurocup irabazteko hautagai zenduetako bat, eta irabaztetik gertu egon ziren, azken uneko hiruko batek saiestu zuen Gernikarren garaipena, eta pentsa deza, azkenean astean zehar egindako esfortzu horren ondorioak somatuko zoala Gernikako taldeak, baina ez, Valentziari gaina ondo, sendotasunez irabazi zion, 84 eta gogoratu behar da, Valentzia dela egungo liga eta superkopako txapelduna, beraz, Lehinte Gernika ere beste denboraldi batez demostratzen talde sendoa dela, orgoian egoteko talde badala, eta asteburu honetan, behintzat postasun bat eman dizue bere zalei. Eta bukatzeko, Ane, abian da cross denboraldia, ez da, konta iguzu? Bai, udazkenean izaten da sasoia cross denboraldiana, aste honetan egin dugu euri pixkat, baina ematen da ez gozela udazkerian, eta baina bai, cross denboraldia hasi da, Zornotzan lehiatu zen lehenengo lasterketa hori, 79. edizioa, eta irabazliak Ameba Etiopiarra eta Endi Kumana Burundiarra izan zian. Eta hemen aipatzekoa, jagoan astebururo egon goiala cross lasterketak, espero deu pixkat basa gehiokin ere, lokatz gehiokin ere lehiatzia eta emozio gehiago jartzia, baina Zornotzako honek aipamen berezia, ze lehenengo aldiz, 79. edizioetan lehenengo aldiz, emakume eta gizonek distantzia berdina lehiatu deuelako, eta iruditzen zaten, nabarmentzekoa dela, ze niretzat, banak izan distantzia desberdinak egiten zeuela, baina postekua da distantzia horiek berdintzia, eta behintzat 79 urteren ondoren, kasu honetan ere, parekotasun hori islatzia. Eskerrik asko, Ane Urki kirolkastaria, beste behin ere gurean izateagatik. Plazer bat, ondo segi. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugu Igor Eizagirre, Elako zerbitzu publikoetako ordezkaria. Orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ongietorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago ordunaldia, eta erditzea. Zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gaza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia, orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Unea, heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Igor Eizagirre, Elako zerbitzu publikoetako ordezkaria. Kaixo Igor eta ongi etorri. Berdin, eskerrik asko. Gaur bilera izan duzu, ezta? Elkarrekin Podemos eta EH Bildurekin, ez dakit nola joan den bilera hori?
Bueno, badakizuenez, orain dela aste bat, erakunde desberdinei, deitutako, grebara deitutako 150.000 langileen arduraduntzian ordezkariei deitu genuen bilera batera LHK edo CRL-en, instituzio desberdinei, Eusko Jaurlaritzari, Udal Foru Administrazioko Eudeli eta Estatuko Administrazioko ordezkariei, eta ere erabaki genuen ere, eta publiko egin genuen ere, alderdi politikoei bilera bat egingo genuela. Erronda bat, esan da, erronda bat egingo genuela alderdi politikoekin. Zein deitu ditugu, ze alderdi politikoak? Hau da, azkeneko estatuko hauteskundeetan, hemen, EAen, ordezkaritza atera zuten alderdi politikoei. Erronda. Zer eskatzeko, dagoen egoerari inguruan diagnostikoa konpartitzeko, eta hortik aurrera, bi eskaera zehatz zuzentzeko. Bat, gaur Madrilen dagoen beto eskubide hori altxatzeko, hau da, gaurko aritmetika politika ikusita gure alderdiak badaukate paper bat jokatu behar dutela Madrilen, hor dago investidura eta hor daude aurrekontuak, eta gu nahi dugu, esaten diogu, eta eskatu diogu, alderdi politikoei, nahi dugula zerbitzu publikoen egoera aldatzeko, hemen erabakitzea zerbitzu publikoak. Hemen erabakitzea enplegua, hemen erabakitzea soldata eta lan baldintzak. Eta, gaur gaurkoz, egon gara Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildukin. Eta orain goindik ez digut erantzun, ez EAJak, ez PSOek eta PPek ez digu erantzun. Esperantza daukagu deitzeko. Eta jaieta aipatu duzu, Inigo Urkulluk esandakoak aipatu behar dizkizut. Izan ere, sektore publikoan deitu dituzuen grebak tarteko, Inigo Urkullu lehendakariak populismoa eta jendea engainatzea leporatu dizue. Zuzenean egia da, ez duela aipamen hori egin, ezta? Baina iritzi artikulu horretan, azaldu duenez, erakundeek ez dute mugarik gabeko diru sasku bat, eta enpresa pribatuak, langile autonomoek eta kooperatibek ere inbertsioak behar dituzte. Adierazpen, hitz horiek entzunda, ez dakitzuek zer duzuen esateko? Lehendabiziko gauza, guk esaten duguna da, azken urteetan inoizko diru sarrerik altuenak ditugu, eta datuak hor daude. Inbertsio publikoa, bai hezkuntzan eta bai osasungintzan, orain dela 10 urte baino txikiagoa da. Barne produktu gordina ikusten badegu, sortzen dugun aberastasuna ikusita, orain dela 10 urte baino inbertsio txikiagoa da, hezkuntzan eta osasungintzan. Eta Estatu Espainiarretik eta Europa mailan beti gaude. Bi datu emateko. Osasungintzan, hemen 5,19, barne produktu gordinaren 5,19 dijoa inbertsiora osasungintzan. Europar bataz beste 8. Estatu Espainiarran 7,6. Eta hezkuntzara joeten bagea, Europar batasunan 5. Hemen 3,82. Eta orain dela 10 urte baino gutxiago. Eta guk esaten dugu. Ez da egia gaur bi langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, hirugarren batek negozio egiten du langileen lan baldintzen kontura eta gizartari ematen zaion lan baldintzara dira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia azken 10 urteetan ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mai orokorrekoa da 2011 urtekoa. Azken 10 urteetan ez dagoen, ez mai orokorrean, ez mai sektorialetan akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak. Eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta esan nahi dugu Urkullu lehendakariari, orain dela aste bat gu deitu genuela LHK CRL-en gauza hauei buruz hitz egiteko ikusita eta atzirela etorri beraie negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei buruz. 150.000 langile daude deituta lanustera, asteazkenean lanustea izango duzue, izan ere, zerbitzu publikoak sendotu behar direla defendatzen duzue, ezta? Eta Urkulluk, 15 milioi euro inguruko aurrekontua iragarri du 2024-rako, funtsezko zerbitzu publikoak hobetzeko. Hori ez da nahikoa zuentzat eta nola sendotu daitezke zerbitzu publiko horiek? Ikusi nahi duguna da, propagandatik eratago, aurrekontu horien zenbaki errelak zeintzu dian.
Ni datu batzuk emateko. Barne produktu gordinaren arteko proportzioa ikusita, azken urteetan, aurrekontu horiek ez dira edakorra, guztiz kontrakoa. Barne produktu gordinetik bera dijoazte. 2011 hogei hartzen badugu, 19 edo 18, eta 23koa edakorrak izan beharrean, justo aurreko direzioan dijoazte. Zer eskatzen dugu? Guk eskatzen dugu eredu aldaketa bat beharrezkoa dela. Hau da, premiozkoa da, lankidetza publiko-pribatutik beste bide batean jutea, eta bermatu behar da publiko indartu behar dela. Eta publiko indartzea, suposatzen du, adibidez, osasungintzan eta hezkuntzan, Europar bataz besteko inbertsioa parekatzea. Ez dugu gehiago gutxiago eskatzen. Eskatzen duguna da, Europar bataz bestekoa, sortzen duguna beraztasuna, langile klaseak sortzen dena beraztasuna, Europar bataz bestekora berdina jutea osasungintzan eta hezkuntzan. Eta gero eskatzen duguna, aurrekontu horiek bermatu behar dutela, hemen gure labanditzak, hau da, langile publikoak hemen erabakitzeko eskubidea bermatzea. Eskara argia, ez da? Baina bitartean erakundeek ez dute negoziatzeko borondaterik, ez da? Eta horrez gain gaur berketan, Bingen Zupiriak Radio Euskadin azaldu duenez, greba deialdi horiek hauteskunde kutsua daukate. Bueno, guk zer esan behar dugu. Azken urte eta hilabetetan, langile publikoak bereien lan baldintzak eta sektore publikoak eta zerbitzu publikoak indartzeko mobilizazio andana egiten ari dira. Azken urte eta hilabetetan, bai osasungintza esparruan, bai hezkuntza esparruan, bai justizia esparruan, bai ertzaintzako esparruan, bai udal eta foru administrazioan ere, langileak mobilizatzen ari dira eta SOS argia erabakitzen ari dira gure instituzioi eta gure erakundei esanez. Zerbitzu publikoak indartu behar dira, eta horretarako ezinbestean langile publikoen lan baldintzak hobetu behar dira. Eta hemen, planteamendu oso argia da, Hemen, 150.000 langile publiko deitzen ditugu. Eta instituzioietan, daude, kolore desberdinetako alderdiak. Eta ez ditugu bakarrik erakundek interpelatzen. Hau da, greba hau, deitzen dugu, Eusko Jaurlaritzako langileak, bai. Udal eta foru administrazioko langileak, ere bai, 30.000 langile daude udal foru administrazioan. Eta estatuko administrazioko langileak ere deitzen ditugu. Hau da, zerbitzu publikotan daude langile guztiak. Baina, alderdi politikoei ere interpelazio argia da. Lehen esplikatu dudan bezala. Alderdi soberanistak edo bere burua autogobernaren aldeko apustu egiten duten alderdi eskatzen diogu. Behingoz, guazen hemen erabakitzera zerbitzu publikoak. Ezin da onartu, azken urteetan, EAJ eta EH Bilduren bozkekin, onartzen dugu, azkeneko aurrekontuetan gertatu zen bezala, Madrilek erabakitzea, gure beharrak, gure zerbitzu publikoen beharrak. Guk eskatzen duguna gauza oso simplea da. Otsarkoago hezkuntza publikako zentroak erabaki behar du bere beharren arabera. Eta ezin da Madrid izatea erabakitzen duena. Edo, osi Donostialdean, behar ditugun erizain, mediku edo zelari, hemen erabaki behar direla. Madrilek ezin du eduki beto eskubidea. Eta beto hori ematen da, gure alderdi soberanisten bosakin. Eta guk greba hor jarri nahi dugu, Hemen negoziatzea, ez da? Hemen eskumena, Jaurlaritzak eskumen hori edukitzea aldarrikatzen duzue, horrez gain, hainbat pintzela da azaldu dituzu, ez? Adibidez, behin-behinekotasun tasa oso altua dela, eta, joan den astean bilerara deitu zenituzten erakundeak, egia da, ez zirela agertu, ez da? Eta gaurkoan bilera izan duzuela Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin, eta bilera horien helburua lehen azaldu duzun bezala, bazen, zerbitzu publikoen egoeraren diagnostikoa azaltzea eta grebarako arrazoiak zehaztea. Izan ere, egoera kezkagarria bada. Oso, eta nik uste dut oso zabalduta dagoela gizartean, eta langilegoan zerbitzu publikoen gainbera dagoela. Eta guk izaten duguna da, bazen zerbitzu publikoak indartzea. Herri honek sortzen du aberastasuna, herri honek baditu behar batzuk, guazen zerbitzu publikoak, denena, gizarte guztiari eman bartzaion zerbitzu publikoak, kalitatezkoa, inpartzialtasunez, objetibotasunez, guazen zerbitzu publiko horiek indartzera. Eta horretarako, esaten dugu, erakundei eta alderdi politikoik, lehen da bizi, guazen apustu bat egitea zerbitzu publikotara. Guazen hemen erabakitzea,
Eta guazen aurrekontu duin batzuk edukitzea, aurrekontu nahiko, herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, guazen aberastasun hori jartzea eta zerbitzu publikoak indartzea. Zerbitzu publikoa dira, garantia bat, berme bat, zaurgarrienak direnentzat, bermatzea zerbitzu publiko duin batzuk edukitzea. Hezkuntza publiko bat indartu behar dugu, osasungintza indartu behar dugu, zerbitzu sozialak indartu behar ditugu. Hori da, herritar zaurgarrienei babes bat eman behar dugu, babes sozial bat eman behar dugu. Herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, azkeneko urteetan, ari gera aurrekontuetan errekorrak egiten, gure instituzioak, eta hori horrela izan behar da, ez bakarri Eusko Jaurlaritza, diputazioak eta udaletxeak, 9.000 milioi euro dituzte banketxetan, pandemia aurretik bikoiztu egin dute daukaten banketxean dituzten diruak, guk esaten dugu, diru hori guazen zerbitzu publikoetan jartzera. Eta diru hori zerbitzu publikoetan jartzea da, zerbitzu publikoak indartzea. Eta lan egiten dituzten zerbitzu publikoak, langileoi lan baldintzak hobetzea. Ezin da onartu, gaur, 100.000 langile egotea, herri honetan, funtsesko zerbitzu publikoetan privatizatuta. Hau da, hirugarren batek, diru publikoarekin, negozio egiten du. Zeinen kaltetan, gizarteari ematen zaio zerbitzuetan, eta langileen lan baldintzan katetan. Eta zaintza esparrua, oazen adibide bat jartzera. Zaintza esparrua 180 privatizatuta dago. Genero irakurketa. Zeintzu daude zaintza esparruan atzean? Emakumeak. Ze lan baldintza dituzte? Beraien lan baldintzak hobetzeko, greba egun asko egiten ari gera, zerbitzu publikoa dointzeko. Eta guk esaten duguna da. Ezin da onartu privatizazio hori jarraitzea. Hau da, lankidetza publiko pribatua da hirugarren batek negozio egiten duela zerbitzu publikoekin. Eta guk esaten dugu, ezin da onartu hori. Esaten dugu, ezin da ezer gehiago privatizatu. Eta guazen, publifikazio prozesu batera. Eta publifikazio prozesu horrek bermatu behar du, gaur lanean dauden milaka emakume horiek beraien lan baldintzak mantentzea eta lanpostua mantentzea. Eta sortzen dugu aberastasuna. Herri honek, bere langileak, bere herritarrak sortzen dute aberastasun nahiko beste zerbitzu publikoak onartzea. Eta guk ez dugula onartuko da, egiten den demagogia hori, jarri nahi dutelako langile publikoa beste langileen kontra. Ez da arazoa diru sarrerak nahikorik ez daudena. Diru sarrerak badaude. Eta bestela egiten da erreforma fiskal bat. Eta jartzen dugu presio fiskala hemen Europa mailako berdina. Horretaz etxe egin ez dute nahi. Eta gure lehendakariak eta beste askoz ere hobeto daude patronalarekin, hau da, negozio esparruak irekitzen, ez eta langile publikoekin. Bakoitzak hasten du bere bidea. Baina greba hau da instituzio eta alderdi politiko interpretazio zuzena. Guazen zerbitzu publikoak indartzera. Privatizazioa aipatu duzu, azkenean zuen aldarria bada, zerbitzu publiko horiek sendotzea. Egia da aipatu duzula, langileen lan baldintzetan hobekuntzak eskatzen dituzuela, baina horretaz harago ere, zerbitzu publikoak indartzea, ez da? Eta egun gizartearen keza bada, artean osakidetza privatizazioarantz doala, ez da? Orduan gizarteak argi dio zerbitzu publikoak sendotu behar direla, edo gutxienez gizarteak baduela keza hori, eta bitartean entzun ditugu ez, erakundeen adirazpenak, nola grebek ez dutela arrazoia, edo ez direla beharrezkoak, edo arrazoi falta dagoela greba horiek deitzeko. Bueno, nik esango nuke, eta berriro errepikatzen dut, gaur bi langile publikotik bat behin-behineko da. Zergatik daue behin-behinekotasun hau? Zergatik 149 behin-behineko da? Zergatik irokusten du? Sektore pribatuan 113 da behin-behinekotaz. Sektore publikoan 59. Zergatik? Ez da, enplegu hori kontsolidatzen, ez bada privatizaziorako ate irekitzen da. Lehendabiziko pausua privatizatzeko da langile publikoak ez kontsolidatzea. Eta ni datu bat emango ditut. Gaur, gelditzen dira, esango nuke, residentzi municipalak, hau da, langile publiko ez privatizatutakin, bilituko dira Bizkaian 7-8, gelditzen badia. Behin-behinekotasun tasa zein batekoa da. 170-tik gora, zergatik. Privatizatzeko lehen pausua da langile publikoiek ez kontsolidatzea.
Eta hori, errealitate bat da. Eta horretaz hitz egin nahi dugu. Eta egoera hori aldatu nahi dugu. Guk esaten dugu. Enplegu publikoa sortu behar da, beharrak badaude, gizarteak gero eta adinatuago dauke, gure errealitate soziopolitikoa oso desberdina da. Orain dela 20 urteko eskola publikoak eta gaurkoak ez dute zer ikustekorik, beharrak oso desberdina dira, beharrak asko onditu dira, eta guazen jartzera neurriak zerbitzu publikoak indartzeko. Beste datu bat eman nahi dut. Langile publikoak, lan osasunan, arazo larriak daude. Arrisku ekonomiko eta arrisku psikosozialak hiruko estudia azkeneko hilabete eta urtetan. Pandemia bat bizi izan dugu. Pandemia bat ikusi dugu zer ondorio ditun zerbitzu publikoak privatizazioko apustu hori, zerbitzu publikoak ez indartzea. Ikusi dugu azkenen zein egon den hor, zeinek funtzionatu duen langile publikoak. Eta badakigu egoera ez dela bat ere ona, ez dute ezer konpondu. Eta gaur lankargak izugarri handitzen ari dira. Gizartearen eskaerak aldatzen ari dira eta zerbitzu publikoak indartu behar dira. Zerbitzu publikoak indartuz, gizarte kohesioa bilatzen da. Gizartea indartzen da. Eta gizartean dauden kolektibo zaurgarrienak ere babes toki bat dira zerbitzu publikoak. Eta zoritxarrez ez gaude norabide horretan. Gaude justu kontrako norabidean. Eta greba honek jarri nahi duena, erdigunean jarri nahi dituela, da zerbitzu publikoak indartzaren beharra eta aurrera ematen duten langileen publikoen errealitatea azaleratu eta aldatzeko apustu egitea. Egoera galtzeko hitz egiteko pres zaudete eta horren adibide da, deitutako bilerak, gaur bertan egin duzuen bilera, hau da, adosteko eta negoziatzeko prestutasuna adierazi duzue zuek sindikatuetatik, ez da akit zeintzuk diren zuen marra gorriak negoziazio horietan? Lehendabiziko gustatuko litzaiguke interlokuzio bat edukitzea. Eta nik adibide bat jarriko dut. Orain dela 15 egun mahai orokorra eduki genuen. Eta mahai orokor horretan zegoen gai ordenean langile publikoen soldata. Eta argi eta garbi izan zitzaigun. Langile publikoen soldata 2024 da, izango da Madrilek erabakitzen duena. Hori izan zigun. Oraindik ez dago gobernua, ez daude aurrekontuak, eta hori izan zigun. Eta guk esaten dugu, nahi dugu hemen negoziatu. Eta beste aldetik ez dugu ikusten borondatea. Baina administrazio udal eta foro administrazioan lehen hori esan dute, Eudeleko negoziak eta Eudeletzan bilera da jun. Eudelen, hor dago, lehendakaria EAJ-koa da, baina administrazioan, edo esango genuke komisio ejekutiboan, EH Bilduk eta PSL dago. Zergatik Eudeletzan jun bilera horretara? Zeinek erabaki zuen Eudel, hau da, udaletxen elkartea bilera horretara eskutea? Oso harrituta utzin gintuen Eudel eskutea bilera horretara. Eusko Jaurlaritza entzun genuen eta horretik bagenik iguen zeintzen bere posizioa, baina Eudeletzan jun. Eta guk argi daukagu, eta hori izaten dugu, nahi dugu negoziatu. Eta gero gure marra gorria zeintzu dian, alde batetik, errespetatzea joku demokratikoa, eta joku demokratikoa errespetatzea da gehiengoetara, akordio gehiengoan izatea. Hau da, demokrazia baten onartu behar denean joku arauak, gehiengoan egotea. Gobernu honek askotan sinatu dituen akordio apurrak edo partzialak izan da minorian, ez gehiengoa, eta beste aldetik, hemen erabakitzea. Hau da, kapaz izatea, ez beste mailetan erabakiak hartzea, baizik eta hemen negoziatzea. Eta guk ez duguna onartuko, ez duguna parte hartuko dira, murrizketak negoziatzen diren mailetan. Guk ez dugu koberturarik emango murrizketei, eta gu saiatzen ari gara aurre egiten. Aste azkenean duzue greba, testuinguru batean, izan ere, Sánchezen investidura negoziatzen daude, ezta? Eta, investidura horrek balio lezake agian. Izan EAJak, izan EH Bilduk, negoziatzerakoan, eskumen horiek berreskuratzen, lortzeko. Eta, Jaurlaritzak erabakitzeko zeintzuk diren, langile publikoen baldintzak. Hori da, baina guk, historikoki, izango nuke hori egin da, hola egin da. 2010 Rajoyek erabakizun enplegua eta soldatak lege basikoa zirela. Aurretik ez, 80 urte mugan, 2000 lehendabiziko hamarkadan, enpleguaren erabakiak hemen hartzen ziren, eta soldatarenak ere bai, horregatik ditugu lan baldintza hobeak. Ze gertatzen da? Azken urteetan, Madrilek erabakitzen duela, gure kompetentziari muzin egiten diogula, eta ekartzen du langileen lan baldintza pera. Baina hori ere,
langileen lan baldintza bera horrek ekarri duela 100% erosahalmenaren galera. Hartzen badugu 2010ko soldata, eta gaur, eta kontutan hartzen baditugu IPC-ak edo KPI, erosahalmenaren galera izan da 120koa. Hau da, 2010tik ona 120. Azkar esaten da, Baina horrek ere, badu ondorio bat, zerbitzu publiko privatizatutako kasuetarako eta sektore pribaturako. Eta hemen, erabaki badago da lan baldintzak eta langileen lan baldintzak bera botatzea. Eta progrese prozesu batean gaude. Entzun dugu Urkullu lehendakariari izan ez, sektore pribatuan kontutan hartu behar dela gure errealitate sozioekonomikoa. Bueno, pues esaten dugu, langile publikoetan ez, eta zergatik leno bai, eta orain ez. Zergatik. Gernikako estatutuak argi esaten du kompetentzia guria dela. Zergatik eten dugu muzin? Goazen autogobernua defendatzea? Goazen zerbitzu publikoak hemen erabakitzea? Zergatik Madrilik erabaki behar du? Eta gainera orain, aritmetika politikoak, gure alderdien boskak, klabea dira, bai investidurako eta bai aurrekontuetarako. Eta gu eskatzen diogun gauza simplea da. Eta ez da berria, gu urte askotan, azken urteetan, behin eta berriz, landu dugu gai hau. Gehiago esango dizuet. Junden urten, testuak eta guzti aurkeztu genien. Bai EAJ-ari, bai Elkarrekin Podemosi, eta bai EH Bilduri. Esan ez, nola izan beharko litzateke, aurrekontu horietan, eskumena guk edukitzeko. Oso simplea da, aurretik egiten ziren testuak hartu genituen, Hemen ez da zientzia infusain behar, Oso simplea da. Aurrekontuetan, artikulu 910 aldatzen da, desagertzen dira reposizio tasak eta soldata maximo izatea, eta egiten da, borondate politikoa da, boskatzen da, eta guazen honea erabikitzea. Aitzaki perfektua daukate gure instituzioak, nahi dugu, baina ezin dugu. Ez dugu nahi, ez dugulako nahi. Borondate politikoa da falta dena. Borondate politikoa aipatu duzu, ezinbestekoa dena afera honetan, eta lehen baita ere aipatu duzu privatizazioa, ez? Alertako bat da, privatizazio hori ekiritzea, baina horrez gain, dagoeneko privatizatuta dauden zerbitzuak, publiko, bihurtzea, ez da? Hori da. Zergatik gure ambulantziak izan behar dira pribatuak? Zergatik hirugarren batek negozien behar du osasungintzan? Zergatik 227 milioi euro osasungintzan juten da osasungintza pribatura? Zergatik zaintza esparrua, hau da, gure adineko jendea, zergatik egon behar da privatizatuta? Zergatik? Diru nahiko sortzen dugu. Gure gizarteak aberastasuna sortzen du errealitate hori ez emateko. Zergatik gure adineko jendea egon behar da zerbitzu privatizatu batean? Zergatik? Lehen otzan nola, Zergatik? Lankidetza publiko-pribatuak bilatzen duena da hirugarren batek negozio egitea. Eta hortik guk eskera pasatzen. Eta guk planteatzen duguna da privatizazioarekin amaitu behar dela, ezin da ezer gehiago privatizatu, eta privatizatuta dagona lehengoratu behar da. Rebertsio prozesuak egin behar dira. Beti ere, langile horiek bere lanposto mantenduz. Eta irakurketa, genero irakurketa hor argi egin behar da. Privatizatutako sektoreak dira emakumeak lan egiten dituzten sektoreak. Eta lan baldintzak prekarionak dituztenak. Eta hori ere greba honekin borrokatu nahi dugu. Gainera, lehen aipatu duzu, langiletik bat behin-behinekoa dela, erdia, hori badela datu adirazgarria, baina horrez beste bat kontu ere eskatzen dituzu, izan lankargak arintzea, zaintza publiko adibidez, mugimendu feministak egiten duen deialdiarekin bat eginez, administrazioa euskalduntzeko neurriak ere aldarrikatzen dituzue. Bai, gaur administrazioan, zerbitzu publikoetan, ez da gure hizkuntza eskubidea ez da bermatzen. Gaur, bai langile bezala eta bai gizarte bezala, ez da gure eskubidea euskeraz zerbitzu publikoa jasotzeko bermatzen. Eta hori errealitate bada. Eta hori, esaten dugu, hori aldatu barra da. Bermatu behar da, herri honetan, zerbitzu publikoa jasotzeko, euskeraz jasotzeko eskubidea. Eta lan egiteko eskubidea bermatu behar da. Eta gero ikusten dugu ere, genero irakurketa. Ikusten dugu prekarizatutako esparrurak edo lan baldintzak behin-behinekotasuna. Non pairatzen da gehiago? Emakumeak pisu handia duten sektoretan. Bai hezkuntzan, bai osasungintzan. Osakidetzan daude 24.500 behin-behineko. 100
9.000 langile daude, 8 urteko aintzinatasuna baino gehiago. Eta hor, emakumeen portzentaia altuago da. Zeinik pairatzen dute lanaldi partziala? Gehien bat, emakumeak. Beste datu bat emango dut. Osakidetzan, soldata arrakala 1,25koa da. Emakumeak pairatzen dute, soldata arrakala 1,25koa. Eta hori errealitate bada. Eta greba honetan ere, hori erdigunean jarri nahi dugu. Eta gero esan duguna, lan osasunen inguruko dagoen egoera, guk esatzen duguna, azterketa, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak aztertu behar dira, plangintza bat egin behar da, eta partida presupuestaria jarri behar dira, egoera hori aztertzeko, ez du ezer ikustekorik gure realitatea soziopolitikoa eta gizarteak, orain dela 20 urte eta gaur. Gaur, mai gainean jarri behar dira, zein die langileek bizi duten lan baldintzak, eta horiei buruz, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak mai gainean jarri behar ditugu. Eta horretarako hitz egiteko presa gaude. Hainbat aldarri badituzue, hala ere lehen azaldu duzu eskumenak aldatzea ez dela hain kontu zaila ez da, bi artikulu aldatzearekin posiblea izango litzatekeela, orduan borondate politikorik balego, etorkizun laburrean eskari horiek lortzeko aukerarik egongo litzake? Esaten da, hauteskunde garaian egiten dituzu greba. Guk egiten dugu, daramagu esan du leno, hilabete eta urteak daramagu mobilizazio dinamikarekin sektore publikoan, baina aurrekontua noiz negoziatzen dira, orain. Investidura noiz negoziatzen da, orain. Gu daramagu beste sindikatu egin, maiatzetik hitz egiten, diagnostikoa konpartitu dugu, errealitateak aztertu ditugu, eta guk, baina noiz erabakitzen dira investidura. Aurrekontua noiz negoziatzen dira. Bihar, Eusko Jaurlaritzak aurkeztuko du aurrekontuak, horregatik jartzen ditugu. Aurrekontu garaietan bermatu behar direlako zerbitzu publikoan aldeko apustua egin behar dela. Eta horregatik, da garan garaian. Eta horregatik jarri dugu urriako 25 eta abenduak 19. Aurrekontu prozesu hori eta investidura saio hori baldintzatzeko. Asteazkenean greba zerbitzu publikoan eta bihar bertan hezkuntzan beste greba bat deitu duzue. Batetik galetu nahi duzut, biak ez, nola aurrikusten dituzuen, izan hezkuntzako greba eta izan zerbitzu publikoetako greba, izan bat artean zerbitzu minimoak ezarriko dira zerbitzu publikoan zein hezkuntzan. Bai, eta oraindik ez dauz jau. Zerbitzu minimoen publikatu behar du, lan delegalitzak ezarri behar ditu zerbitzu minimoiek, orain dela 15 egunen genuen greba deialdia, eta eguardirako, behintzat orain, sartu aurretik, ez genituen zerbitzu minimoia zeintzu zian. Zoritxarrez ere, ikusten dugu ere, ze balioa ematen diogu, ze balioa plantatzen dugu gure gobernuaren partetik, langileak greba eskubidearekin egikaritzeko orduan, iruditzen zaigu ere, badela argazki argia, 2 egun lehenago, orain di zerbitzu minimoiek ez ezagutza. Ze ikusten dugu? 100 asamblea da egiten ari gara, guretzako ere pulsu hartzeko aukera bada greba dinamika martxan jartzea edo mobilizazioak. Gure militanteak egunero daude lan zentroietan, aztertzen egoten langileekin, eta ez ikusten dugu. Langileak bat egiten dutela gure diagnostikoarekin, bat egiten dutela aldarrikapenekin, eta bat egiten dutela grebarekin. Gero, milaka langile osasungintzan greba eskubiderik ez dute edukiko. Zerbitzu minimoak ezarriko dira, eta horrek, ez di aukerarik emango greba eskubide egiteko, eta beste askok bai ingo dute. Ze ikusten ari gara, badaude herri edo zonalde batzutan, boskatzeko kultura, hau da, asamblea dauztean, boskatu iten da grebari bai, ala seskoa. Eta boskatzen ari diren instituzioetan, eta zonalde horietan, grebaren aldeko boskak oso modu handian ateratzen dira, oso zanguratsuak izaten ari dira bosketak. 2-3 boto esaten dira kontran, eta 80% gora bat egiten dute grebarekin. Eta guk esperantza daukagu mobilizazioa, mobilizazioa indartuak izatea. Eta guk jarraituko dugu, guk argi daukagu zein den bidea, argi daukagu zerbitzu publikoak indartu behar direla, eta horretarako ezinbestean langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta gu, espero dugu asteazkenean lantzeturak ustuko dituguna, langileak, posible dutena greba eskubidea egitea, eta kalea beteko ditugula, bai Bilbon, bai Donostin, eta bai Gasteizen.
Diogo gara aste azkenean ikusiko dugu eta eskerrik asko gaur gurekin izateagatik Igon Eizagirre eta egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Orain arte. Tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroko produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten produktu hori, eta baloratzeko hain importantea, ze importantea da berarentzako produkzio, kalitatezko produkzioa egitea. Eta baita ere, jakitea nola egiten duten produktu horiek eta garantizatzeko bere kalitatea. Oso importante da jakitea hori. Hemen Gaztelu plazan daukaguna da azkenean Nafarroako alimentazioaren irudi politena, goxoena eta gertuena. Zeria onak, bertakoak eta oso langile onak bere produktuetan. Azokaren helburua Nafarroako aberastasuna gertutik gizarteratzea da. Merkatuaren bueltan dauden ekitaldi guztiak lotuak dira elikadurarekin zein gastronomiarekin. Katak, landa garapenarekin lotutako gaiekin zine emanaldiak, eta aurten gainera, bertakotasuna baliatuz konsumitzeko manera bat, bertze espazioetara iristeko elikadura saiakera eginda. Gisa horretan, Iruñeko hotelekin akordioak izan dira, bertako produktuekin gosariak egiteko. Hori guztiarekin batera, unibertsitateko jantokietan, jatorri deitura duten produktuekin menuak egin dira. Denetik, bizka bat azkenean Reino Gourmet bezala aukeratzen ditugu Nafarroan egiten den azkenean bai produktu guztiak, eta alden eskaintza zabalena. Baina hemen oso garrantzitsua izaten da beti gaztarena, esnekiak, estia, azkenengo urteetan estia da gorantzari joana, eta gero, pastak, gozokiak, konserba beraiek, agate derivatuak, txerrikiak, garagardoak ere badaude, ardoa ekologikoak, pizka bat azkenean Nafarroako toki hain ezberdinetatik datozen, hain produktu ezberdinak. Guk egiten ditugu behi esnekiak. Egiten dugu esne pasteurizatua, jogurra, gasna freskoa eta gasna guria. Eta ondua ere hasi gara pixket. Eta gure diferentziazioa izan daiteke gure esnekiak badirela larretan elikatzen diren behiekin, ez dela osoikoa sektorean. Horiz berritik, Nafar Pirineotik. Normalen izaten dugu gasna freskoa, Burgos estiloko hori, eta gasna guria. Normalen hilabetetxo bat birekin atratzen duguna, baina orai hasi gara pixket ere jago ontzen. Eta dela 25 urte hasi ginen ekoizten mermeladak. Eta badugu etxeko fruta, frango peliki bire. Hango sagarrak etxekoak dira. Eta aldugun guzia etxeko produktu lantzen dugu edo alik eta hurbilenekoak. Lehenik eta behin kalidadea da lantzen duguna. Gero hasi ginen normatibak eskatzen zuen bezala mermelada estrabatzen 150 azukrea eta 50 fruta, baina nire gustoko dulze gizien. Eta pixkana joan gara jeitxiz azukre kantidadea, eta horreia geratu gara 170 fruta freskoa, beti fruta freskoa lantzen dugu, limoizukoa eta azukrea, ez dugu aditiborik erabiltzen, behar denean pektina, baina bestela ezer.
Igandera arte, Nafarroako bertatik bertarakoen elikagaiez gozatzeko parada hortaz, Iruñeko Bihotzean. Amaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edo zein tokitatik Amaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ordu batak eta hau espasata iritsi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares eta Carlo Renedo, kaixo bioi eta ongi etorri. Egunon. Bueno, hasiko gara hezkuntza legearen bueltakoekin. Hezkuntza legeak euskalduntzeko bermea izan behar duela gogoratu dute joan den astean Euskalgintzaren Kontseiluak eta beste hainbat eragilek. Eta bien bitartean Urkulluk adierazi du, aitortu du Urkulluk, ereduak ez dituela betetzen hezkuntza legeak euskalduntzeko ezarri nahi dituen helburuak, eta kontua da, Eajak eta PSEk adierazi zuten, hizkuntza ereduak mantentzearen aldeko apustua, edo hori bildu zuten azken zuzenketan. Ez dakit, nola ikusten duzuen egoera? Egoera, orain dela asko hezkuntza lege bat etorri behar zen, eraldatu behar zen, eta ia dagoela galera eta dago erronka garrantzitsu bat euskararekin, eta askotan hemen komentatu egin dugu, ezta? Zein motatako egoera bizi egiten duten eskola publikoak, zein den aniztasuna, zein den baliabide eskasaren, ezta? Egoera batez ere baliabide pertsonalei helduta, ezta? Eta dagoen egoerarekin ikusten dugu ez dela nahikoa euskara benetan bermatzeko eta lege hori bermatzeko. Lege ateratea egin denean, batean izan da, egia da, eredua ez dola, klaro, noski ez da, eredua da, eredua. Nik hor ikusten dudanak talka, baita ere, eta logikoa da, ez dut bermatzen izan behar degunik ez da eredu hori, baina bai, bermatuko dut bertan lan egiten duten pertsonei hainbat erantzun emotea, ez da? Zer ingo dugu bertauko erakasleokin. Eman diegu lehenetik bestelako baliabideak adibidez euskaraz, ez da, bermatzeko, euskara jakitzeko, bestelako, ez da, egiturak egiteko eskoletan, badaude hor atzean daudezen pertsona asko, bai ikasleak eta baita ere irakasleak zenbatatako erantzunak ematen diegun orain. Zen eta, bedekogu lege berri bat eta lege bat non bermatu behar dugun euskara, baina gero zenbatatako estrategia berrik sortuko egingo ditugu hori benetan bermatzeko. Zen eta egia da, eredua ez da moldatzen eta ez dauka lekurik euskararen ez da bermaketa horrekin. Baina gero bestaldetik eratzen zaizkigu hainbat pertsona, estrukturak nola dagoen baita ere, eta hor dago sakoneko beste erronka garrantzitsu bat dela nola bermatu euskaran aniztasun honekin eta ez emoten baliabideak. Orduan, ondo dago aitortzea, eta orain behin lege aterata esanez, bai, egia da, eredua ez dela, ez dugu hori bermatzen, bai, hori bagenikien denok, baina da orain zen egiten dugu. Eredu, eskola hori non zeuden, ez da, edo gela bat, edo linea bat eredukoa zena. Nola moldatuko dugu hori, zemotatako baliabideak emango diegu, bai, ikaslei eta irakaslei. Orduan, edozein eraldaketa nahi dugularik, uste dut oso garrantzitsua dela beti azaltzea prozedurak ez supergeldo, baina bai prozedurak ematen dituzte denborak, eta hortarako eman behar dira hainbat estrategia eta hainbat ekimen hori benetan txertatzeko eta bermatzeko. Bai, nik uste dute, nekin ezin duguna ahaztu dela, behar dela herri honetan hezkuntza lege berri bat, 30 urte eta gero,
behar dela albada lege hori izatea edo oinarritzea akordio zabalekin, ze azkenean ari gara ariketa, etorkizuneko ariketa bat egiten. Eta nik uste dute hasieratik ze eztabaida hau badatorria daramaguia denbora asko ninduen hitz egiten, eta hasieratik jarri zirela ondo zeintzu ziren erronka nagusiak, eta zalantza barik orain ari gara hitz egiten hizkuntzaren ereduaren inguruan, baina ere aipatu da segregazioa, aipatu da, eta gainera uste dut lehenengo onartu behar dugula, igual iritzi subjektiba, baina nire ustez hizkuntzaren egoera ez da egoera ona gaur egun. Orduan, ezin duguna permititu da jarraitzea edo betikotzea egoera hau. Eta uste dut egoera, behintzat din inguruan ikusten dela, larria dela. Osa, larria dela, eta eskontza publikoaren egoera oso larria da. Behintzat nire eremu, inguruko eremuan. Eta ez badugu ezer egiten, nire ustez etorkizuna oso eskasa da. Eta zoritxarrez, ez dut uste eztabaida planteatu dela termino serioetan, eta uste dut orain sartzen garela ziklo elektoral berri batean, are gutxiago. Eta izaitu uste dut arazoak larriak direla, eta izaitu oso serioa ezaitu ditzen orain gobernuan dauden bi alderdien arteko ez adostasun bat oinarrizko elementu batean, ez gara, hitz egiten gauza txiki, ez gaude hitz egiten oinarrizko elementu bat, egon behar zela aspaldi, adostuta, behintzat, gobernuan dauden bi alderdien, irutzen zait apur bat, ez gaude, hori berrira esateko, ez dakit nola esan infantila edo bai, irutzen zait ez gaudela momentu honetan ibiltzeko lan. Hain serioa den gai batekin ibiltzea holan, azken momentuan deskontuan, orain ez gatoz bat ereduen inguruan. Hau, mesedez, egon marko zeina gaindituta, hitz egiten baduzu edozein hezkuntzako edozein langileekin, esaten dizu, ereduen hau ganditu behar dela, eta gainera ez dik izan duena. Nik atzo familiak hitz egiten nuen. Onartu behar dugu A eta B eredua behintzat iragar, hamarkada hauetan, frakaso bat izan dela. Helburua baldin bazen ikasle euskaldunak ateratzea edo behintzat bi hizkuntza menperatzea, frakaso bat izan da. Eta hori inork ezin du ukatu. Eta nik ikasi dute B eredu batean, eta frakaso bat izan da. Orduan, orain egotea hitz egiten hori jartzea kolokan eta berriro atortzea matrakarekin, ereduak errespetatzea, erabaki... Nik ustez, tamalgarria da egotea eztabaida honetan orain. Bai, eta gainera horatzen dagoen, nire ustez da beti ere diskurtso oso meritokratikoa dela. Bakoitza badeko eskubidea erabakit, atzean badaude hainbat danak ez garazkeak erabakiak hartzeko. Asko, dependantzen, edo menpe gaude non bizi garen, non etxe hurbil edo gauza asko da. Sortun, beti esaten dugunean, askatasunaren ez da, diskurtsoa erabiltzen dugunean, beti ere faktore guztiak eta baldintza guztiak eta eragile guztiak denontzako berdinak izango balira, ezta? Eta nik Carlosekin guztiz ados nago. D ereduak baita ere galera asko ditu euskararekin. Ni ere D ereduan ikasi egin dut eta entzun dudan Carlosei, baina gero nik nire praktikan eta horrela da, nik non bizi naizengatik, ez dut euskaraz nire hurbileko pertsonekin eta nire nebak deki, nire kuadrilla daki, eta daude galera asko eta nola erabiltzen dugun, eta gu pertsonalki ez da, zemotatako euskararekin izan dugun binkuloak, ni poliki horraztu egin dut binkulo horik, batez ere lanagatik, eta gero politikoki beste pentsamendu batzuk etortzen direlako, baina D ereduak baita ere deko galera asko. Nola ez doko izango A eredua eta B ereduak. B eredua, ja super demostratuta dago zen, eta ja bakarrik izan dezakegu, edo politikoki, edo hor egondalako interes garrantzitu, izatea bai lanagatik, oso esango dugu behar tekniko batengatik, edo behar politiko eta kultural batengatik, batzuk bai jarraitu egin dute euskara ikasten, baina badago multzo oso garrantzitu bat, non euskara
hor benetan ez dute manperatzen, eta daukaten binkula da hainbat ikasgaiengatik jaso izan dutena, eta eredua noski hor bai dago utzune oso garrantzitsu bat, ez da. Erdun, hori, ja, baina Carlosek komentatu, zein da benetan funtzean dagoen egoera da, orain dela asko dagoen erronka bat dana, eta ez dena inork ez jesarri, eta orain etortzea momentu honetan ereduari buruzko, ez da bat, eta esatea A eredua, bai A eredua, B eredua, eta nik gainera baita ere demostratuko nuke D eredua, ez da, baita ere izatez euskararen kalitatea bermaketa eta benetan erabilera galerak dauz, zen eta bereziki hori segregazioa ipiniko nuke, baita zertatuko nuke euskararen kalitatea eta maila irakasleen aldetik zemotatako baliabideak emon dugu batez ere euskara hori mantentzeko eta euskara hori mintzatzeko eta bermatzeko, badaude egoera asko non benetan ez dugu euskara ez dugu mantendu. Orduan, klaro, orain, 30 urtera begira, horrelako eztabaida bat ateratzea eta ereduei buruz hitz egitea, uste dut ausartagoak izan behar garela eta benetan begiratzea, non begiratu behar dugun da, zemotatako baliabideak bai pertsonalki eta bai teknikoak ditugu, hau mantentzeko, bermatzeko eta dagoen egoerari aurre egiteko. Zen eta daukagun egoera orain eta orain dela. Beti ere daukat horrelako usaintz bat, ez da, legeak berrizten ari direnean, daudela berriztuta 10 urtera lehenago begira, ez gaur egungo egoera begira, ordan badirudi, bai, partze bat jartzen dutela, hainbat gauza gertatzen zirela, baina orain dela 10 eta 20 urte, baina ez oraingo egoerari, orduan, gertatuko zaiguna da, beste 10 urtera begira, lege hau, egongo da, guztiz, ez dauka lokurik, eta jarraituko dut hau, eta areagotuko egingo da egoera, zen da ikusten dira estadistikak, eta non daude jaio berri gehiago, eta non, eta zemotatako baliabideak baiten ematen diago, eta nik ja epineko nuke pixka bat, beste urratz bat. Zemotatako baliabideak emoten diegu, zen eta bazkotan epintzen dugu foko guztia eskolan, eta hezkuntza informalean, hau da, gure familietan. Zemotatako baliabideak ematen ari gara, adibidez, familia horiei, akonpainamendu hori jarraitzeko umei euskara jakitzeko. Igual bertatik hasiko beharko genuk, ez da? Nola bestelako sinergiak eragin eta estrategiak benetan euskara hori mantentzeko. Baina, ipintzen baldin badegu, beti ere foku guztia eskolan eta ez dira, eta irakasleek esaten dute, ez da? Daukagun hezkuntza hau, hezkuntza lege hau, galerak ditu eta ikusiko dugu urtera begira nola areagotuko diren utzune horiek. Hizkuntza ereduek argi adierazi dute, argi utzi dute, ez dutela laguntzen euskaren normalizazio bidean, ez da, eta aipagarria da, ez da, dereduak dituen galerak, egia da, agian gune euskaldunetan, dereduak, egia da, ez soilik deredua delako, baizik eta euskaldun gunea delako, baina gunez euskaldunetan dereduak egun ez du askotarako balio, ez da? Ze azken batean, egia da ikasleek B maila horrekin bukatu behar dute dituztela ikasketak, baina gero izan, edo euskara mailan, edo erabileran, ez da euskara hori berbatzen. Nitzako gainera, sozialki oso injustua da. Oso injustua da, batez ere ikusten badugu, A eredua mantendu dira auzo pobreetan batez ere. Eta hori onartu behar dugu, eta hor, itzaki batzuekin, hor mantendu da eredu hori. Eta azkenean izan dena da, leku batzuk, pilatzeko, ikasle mota oso konkretua, eta nik ikusi dut, nire osoan ez dagoen de eredua, eta hori oso injustua da, osea, nik izaten dut beti, zergatik gu egin behar dugu eskalduntze prozesu bat jada amaitzerakoan gure hezkuntza eta esfortzu batekin eta gainera dirua inbertitzen denbora, zergatik justo guk gure baliabideak beti dira murritzagoak segurazki auzolangile horietan duen gurasoek ez daukate horren beste baliabidea, hor dagoen eskaintzan da bakarrik A eredua. Eta niretzako oso injustua da. Orduan, egin beharko genuke nire ustez gogoeta bat, zindemenetako hezkuntzaren egoera, hizkuntzarekin nik argi izaten dut, uste dute frakaso bat egon dela, eta orain da momentua, behintzat,
aldugun enean, buelta ematea eta esatea ez. D ereduak ere bai, arazoak dituguaz eredu bakarrarekin, eta benetan bermatzea gure ikasle guztiak edozein lekutan, ze hori da justizia soziala, manejatzen duela gutxienez, euskara eta gaztelera amaitzen duenean hezkuntza erreglatua. Eta manejatzen badu beste hizkuntza bat, ongi etorria, baina egotea oraindik hori kolokan jartzen. Nik hor, Carlos, nengoen pentsaten ez da, Kataluniarekin asko konbaratzen gara, ez da, edo Galiziarekin, eta baite pintzen dugu Kataluniara, baina hartuko dugu bestaldea, ez da, non daukagu hizkuntza ofizial horiek eta norari behitzen diren. Bai Galizian eta bai Katalunian normalizazio guztiz ematen da bai gallegoaren eta baitare katalanaren erabilera. Eta hor, uste dut, diskurtsoki eta politikoki hitz egin da, ez dute ezebez laguntze, askatasunaren, eta horrezagetin usaintzori meritokratiko de, danak dekogu, eskatasuna ez dakizer, egiteko ez dakizer, eta zuko zonda, segun eta zein hausor zauden, zen eta, klaro, bai normalean eragileak eta faktoreak ez denontzako berdin, orduan, inork ez gara azke ezebez erabakitzeko. Baina hor gainera, nik ipiniko nuke, nola politikoek nola erabili izan duten euskararen diskurtso hori batez ere guren kontrako eta ez daukagu normalizatuta euskara erabiltzea guztiz. Gero, bai, D ereduak askok eta nik sentitu izan dodan, ez da, sentimendua da, erabili izan dodala euskara eta oraindik ere badakit hori sentimendu hori ez daukadala, baina, ni hurbileko pertsonak ez, orduan, oso arraro geratzen zaigu, adibidez, hainbat okitan euskara erabiltzea. Zen eta gure normalizazio puntu horretara ez gara heldu. Orduan, igual bertatik pentsau egin aldezakegu hezkuntza denontzako denaz, llegatu aldezakegu bestelako estrategiak eta nola eragin, adibidez, lehen aipatzen genuen, ez bakarrik eskolan finkatu bazite da, eskola komunitate, baldin eta pentsaten badugu, eta hor, uste dut, legean aipatzen da, nola hartu hezkuntzaren eredua globala eta da komunitate bezala pentsatea. Eta komunitate pentsaten badugu da, auzoa, da, familiak eta baita ere, irakasleak eta ikasleak. Orduan, bertatik hartu eta igual estrategia bertatik joan beharko lirateke, ez da? Nola sustatu, auzo mailan, familia mailan, euskara baitare normalizazio puntu horretara eta benetan bermatzea euskararen erabilera eta erabilera modu normal batean gure hizkuntza delako. Baina, bai, eta nik hor ikusten, Carlosek komentatzen, badaude bestelako galera asko hizkuntzaren legean, hor sartzen baldin bada segregazioan, gara, egon aldaz, igual, aste bat eta erdi, ni buruz hitz egiten, zen eta, hor, eta segregazioa, eta, sartzen baldin badot, aniztasun funtzionala, akabo, zen eta, dislexia eta horrelako, ez hainbeste ipinita egoera, baina dislexia edo hiperaktibitatea, orain, ume guztiak dituzte. Orduan, zenbatatako baliabideak bermatzen ari gara baita ere hezkuntza lege horretan, ez da? Ez bakarrik euskararekin konektatuta. Orduan, oportunitate badekot horrela, como sentsazio batzutan oportunitate hau, ez dut uste galdu egin direnez, eta gauza asko bermatu egin direnak, eta baita ere hor uste dut ipin egin dutela mai gainean euskararen, ez da, birmoldaketa hori, baina birmoldaketa hori bermatzeko erabilera hori normalizatu egin beharko genuk, eta nengoen pentsaten hori, bai Galiziaren eta Kataluniaren egoera, ez da, edo bertatik ateratzen zara, eta supernormaltzat hartzen da haien hezkuntza erabiltzea. Hemen dekogu, benetan, hausnarketa egiteko, eta sakonki hausnarketa egiteko gure zementimenduak eta kulturarekin loturak nola eraiki egin diren, zen matako sentsazioa, zen matako diskurtsoak perenganatu egin ditugu, nola politikoek erabili izan duten, adibidez hezkuntza bat demagogia egiteko. Euskaraz gabiltzala, joan dena astean euskaren kontrako bi epai jaso genituen, eta malez ez dira ez da lehenak, ez da azkenak ere izango. Bai, nik aurreko puntuarekin nengoen pentsatzen, ematen diela amurrua jendeak egiten duenan ignorantziaren apologia bat, ez? Hori, ez? Askatasun aitzegalekin ignorantzian apologia bat. Nola ez dugu, ez?
gure umeak izate ignorantak nahi dugu, porque niretzako hizkuntza bat ez menperatzea gaur egun da ignorantzia zabaltzea. Eta azken, egon diren sententzia hauekin ere, batzutan, nengoen pentsatzen, dagoela hor elementu bat, inkluso errealitatea eraikitza beste modu batean edo faltzeatzea, ez? Egun, administrazioan ekoizten den gehiena dago gaztelera hutsean. Osea, dokumentu teknikoak, espedienteak, udal handietan, ez dira, esperientzagatik, ez dira utxultzen, dago gaztelera hutsean. Atxean egongo dira aitzaki asko eta, kosteak eta baina, orduan, egitea ez botere judizialetik, egitea diskurtso politikoa, azkenean batzuk daude politika egiten hortik ere. Bada botere judizialak bere iritzia emateko bidea dira sententzien bitartez. Marraztea, errealitate bat, nun esaten da, gaur egun gaztea dagoela baztertuta, nun eta administrazioan, editzen zait, oso surrealista. Eta pentsatzen dut, zergaitik euskaldunok onartzen dugu, eta onartzen dugu etengabe hainbat administrazioko hainbat udaletan bakarrik gaztera egotea elementu moduan, espedienteak egiteko, elementu tekniko moduan, etxetako algero eztabaida bai izaten da bizkuntzetan edo harrera zerbitzua, baina dokumentazio gehiena bakarrik dago gaztereaz, zergatik onartzen dugu hori, eta zergatik momentu batean bakarrik planteatzen da kontrakoa ez, hizkuntza bakarra eta hizkuntza izatea euskeraz, eskumako erresorte espainol guztiak ateratzen dira hori debekatzera. Eta gainera marraztea realitate bat nun ematen du egoera dela hori, gaztelera hemen dagoela baztertuta. Oso surrealista iruditzen zait egoera. Bai, nengoen barre egiten ez da batez ere, Carlos, egia da, batez ere eskuineko ez da alderdiek erabiltzen dutenean, eta batez ere Espainiari begira nola identifikatzen eta zabaltzen dute nola bizitzen dugun hemen. Eta da, hori beti azalduta eta esanez ez dagoela eskubiderik edo ez dagoela espaziorik gaztelaniarako. Printzipioz danak erdaldunak gara. Eta gainera, albaldin badegu eta ikusten baldin badegu igual bosten artean eta badago batek ez badauka euskera, danak erabiliko dugu gaztelea. Eta hori, adibidez, nik gero eta sentsazio gehiago deko, eta adibidez, bai, unibertsitatean, nola, nik, adibidez, nik euskaraz ematen ditut klaseak, baina haiek hitz egiten dute erderaz. Eta are gehiago, gero eta gehiagora joaten ari gara, gelan beran, adibidez, esaten didatela. Ez di, ni hobeto menberantzen dute erdera euskara baino. Eta ni pentsatan. Edo, niri baita ere erantzutea erderaz. Orduan, eta nik adibidez nola dagoen baita ere programatuta nire karrera bera, hasieran ia gehien egin aldezakete euskaraz, baina gero poliki ja amaitzen dute dana erderaz egiten. Nola da posible esatea hori? Non ez daukatela adibidez sistema pribatuan edo unibertsitate pribatu batean bere karrera guztia euskaraz ez egiteko posibilitate eta oportunitatea. Hori, ez da lege bidezkoa esatea guk hemen ez dugula erdara ez daukala espazioa. Espazio ia gehien okupatuta deko. Eta batez ere hiriburuetan eta batez ere hurbileko eta ezkerraldeko herrietan eta batez ere Bizkaialdean, Arabaldean. Orduan, iguala benetan hitz egin beharko genuke zein da euskararen espazioa eta nola erabiltzen dugun eta sortaraztea bestelako ekintzak, baina hor, Carlos, nola erabiltzen duten eta nola batez ere hor nik ikusiko nuken nola zentrau egindan gure sustraietan euskara nola erabili izan den politiko eta demagogia bat erabiltzeko eta badirudi igual ez dakit, ez da, gure arbasoak izan baziren, ez dakit, Salamankakoak nola geratzea hor zentzu bat da, bueno, eske euskara bakarrik menperatzen dute betidanik euskaldunak izan direnak. Amatxo, igual aldatuko barko genuke ikuspuntua dela
euskara izan dela regionetako hizkuntza badina da, denon hizkuntza. Hizkuntza da kultura, eta hizkuntza nola erabiltzen dugun, eta nola iraikitzen den, eta nola bermatzen den, batez ere hor nola nazionalitateak eta nola erabiltzen dugun, batez ere distantziak eraikitzeko eta sentimenduak, batez ere gorrotoko sentimendu bat erabiltzea euskararen kontra. Eta ipintzea errealitate bat ez dena errealitatezkoa. Oraindik ere erdara dago, eta gero eta gehiagora. Zen eta batez ere, orain teknologien erabilarekin zer ikusten duten gaztetxoak nik joan naz. Eta hori da guztiz beridiko. Alde batetik gertatu egin zaidana da, adibidez nerabekin lan egitea betidanik euskalduna izan den herri batean eta erdara erabiltzea. Zerbait izan eta ikusten duten eta entzuten duten erdara dalako. Eta batez ere bromak eta bar egitzeko erdarara joaten dira. Eta gero, beste aldetik gertatzen zait, dagoela batez ere eskoletan segregazio oso handia. Eta hainbat eskoletan euskara ez da bermatzen. Zergatik izan eta ez daudelako baliabide nahikorik kalitatezko euskara bat bermatzeko. Normala da, etorri berri egin den pertsona bat euskara ez jakitea. Claro, da nik joaten banaiz errusiera, nik ez dakit errusiera, ¿qué voy a hacer? Joaten naz hortara, eta logikoa izango litzateke ipintzea baliabide publikoak euskaria hori, edo nik kasu honetan errusiarra jakitzeko. Baina ez dana ez bermatzen, egiten dena da poliki, eta ez da, eta gainera erabiltzea ez txibo espiatorio. Da, haiek ez dute erabiltzen, haiek ez dute jakiten, eta hortatik euskara galera deko migrantengatik. Ez, da, nola dagoen hezkuntza eraikitu da zen, eta bermatu beharko litzateke, daukagun baliabide publikoekin euskara hitz egitea eta euskara jakitea. Eta, bueno, testimulu horretan, Euskalgintzaren Kontseiluak manifestaziora deitu du azaroaren 4ako, zantzu guztien arabera oso jendetsua izango da, eta orain, bi adierazpen entzongo ditugu, batetik EAJko kide den Ester Apraizenak, eta gero bestetik, EH Bilduko kide den, Maialen Iriarterenak, bale? 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du, eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek, eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola, eta hori ez dela onargarria. Baina esaten dut, gehiengo batzuk garela, gehiengo handi batzuk garela, adibidez euskararen inguruan, beste gauza bat, beste jauzi bat nahi duguna, eta horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. Entzun ditugu adierazpenak, eta azken batean udaletan euskara ez lehenestea badirudi legezkoa dela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegiaren arabera. Uste dute, lehenengoa, batzuk erabili dute bide judiziala politikan irabazten ez dutena egiteko, eta hain zuzen ere PPek eta Bosekoek holan egin duten niretzako, ere berrio esango dut, baltzurkerarekin edo realitatearen egoera izlada eso reala ez ematen. Arazoa ez dagoen leku batean, arazo bat jartzen hau da. Normala denean, administrazio batean, herri batean edo horrela, lan egiteko, edo enpresa batean, erabakitzen da, hizkuntza batean lan egitea. Estik esan duen moduan, oso zaila da, erabaki hori, hartzerakoan euskara izatea lan tresna hori. Oso zaila da, ze normalean, estik esan duen moduan, baldin badago norbait, ez dela euskalduna, euskaldun jator guztiok, daukagu tendentzia, pasatzera beste hizkuntza batera, kasu honetan, gaztelera. Orduan, logikoa da, udalek erabakitzea zen den lan tresna hori. Eta, zoritxarrez, gutxi batzuetan, euskara da lan tresna hori. Zoritxarrez. Eta gainera, ematen den, egoera hori ematen den normalean, kontrakoa da, udalerri gehienetan, gaztelera da lan tresna moduan, eta gauza batzuk bi hizkuntzetan erabiltzen dira, baina
barne komunikazioa egingo da hizkuntza bakar batean. Hori gertatzen denean eta erabaki dutenean, gainera uste dut dela udal baten kompetentzia, erabakitzea zen den, bere barne komunikaziorako tresna, erabakitzen bat euskera izatea, etortzen norbait kanpotik hori dibekatzera, iruditzen zait, oso reza gainera, daudenean berme guztiak, kasu honetan, erdaldunen eskubideak errespetatzeko, euskaldunen eskubideak ez. Haure eskizu baldin basoa zeudaletxe batera nun gauza guztiak erderaz egiten dira eskatzen duzu itzultzea espedientea, esango dizute baliabidengatik ez dutela egingo. Baina beste kasu horretan, bai daukate konpromesoa, eskatuz gero, bai atentzio eta bai dokumentazioa, egotea gaztelea zordun. Ez dakit non dagoen arazoa, ez bada arazo politiko artifizial bat, eta nik bai uste dut erantzuna izan behar dela potentea eta zabalaz honen atzean guztu datorrela hizkuntza bat ez badara biltzen elementu, ikerketak egiteko administrazioan, ez badara biltzen esparru guztietan galtzen da. Eta gaude egoera oso larrian. Bestelako gai bati helduko diogu orain, izan ere, milaka herritarrek Gazako genozidioa gelditzeko eskatu zuten larun batean, Gernika Palestina deialdi herritarra plataformako kide den Zuriñe Rodríguez, pantailaren beste alboan dugu, kaixo Zuriñe? Kaixo, arratsaleon. Milaka herritarrek exigitu zuten Gazako sarrazkia gelditzea eta Palestinako gatazkari konponbidea ematea. Irudietan ikusi dugun bezala oso jendetsua izan zen manifestazio hori, zu bertan egon zinen, konta iguzu Zuriñe, nola joan zen larunbako manifestazioa? Nik uste oso irudiak hitz egiten dute, oso manifestazio jendetsua izan zen, eta nik esango nuke gainera mezu politikoz betetako manifestazio bat izan zala lehenengo eta behin, genozidioa edo zarrazkia eteteko oihu bakarra egon zen Donostiko kaletan, bero ere egon ziren beste lelo eta lema batzuk. Eta bai esango nuke ere oso emozionalidade handiko manifestazioa izan zala, bertan ikusi genuelako bai amorrua, bai tristura, bai mina, bai impotentzia eta baita borrokatzeko grina, gurekin batera palestinarazko egon ziren eta benetan unkigarria izan zen oso manifestazioa, eta Donostiko irudi hori, zeuren danok ikusi dezuena, nik uste dut ere, pitxin bat izan bada ere, erreparaziorako lagungarria izan daitek ere palestinar komunidadeantzako. Alderri nagusi argia, Israel egiten ari den sarrazkia genozidioa behingoz geldiarazteko Gazan eta nazioartetik ere ikustea hemen Euskal Herrian elkartasun mezu hori zabaldu nahi zela. Bai, Europako, nik esango nuke ia hiriburu guztietan ikusi ditugula manifestazioak eta bai, atrabitzen naiz esatera Euskal Herrian izan dela ia masiboena Kataluniarekin batera. Orduan nik uste Euskal Herriko jendarteak oso ondo ulertu dula plataformatik helarazi genien mezu hori, urgentziazko egoera batean, urgentziazko mobilizazio bat behar genuela, beti esaten dugu, aste batean prestatu genuen, antolatu genuen, aitortu behar dizuet erreza ez dela izan, eta oso gutxitan egin da horrelako Euskal Herrian, ni buruan daukat egunkariko manifestazioa eta ez bestetik, baina egin behar zan, Palestinako egoera oso latza da, eta gainera gogoratuko duzue manifestazioa baino lehenago, manifestu bat atera genuela, eta, nik uste batzukuk geneukala nahi bat, eta zala manifestazioa ea posible den zueten hori lortzea, ea posible den eskalada hori etetea, eta ikusitu duguna da justuki kontrakoa, eskalada gora eta gora doala, egunak pazala, egoera latxagoa da, eta, nik uste kezkan begiratzen degula Palestinako egoera era, orduan, bai, genozidioa etetea,
da nik uste dut eskatzen genuen aldarririk importantena bakea behar dula Palestinako herriak, baina ere, eta oso importantea, eskatzen genuen beste gauza bat da Palestinaren errealitatea errespetatzea, gogora dezagun Palestinako lurrak okupatuak daudela eta bere autodeterminazioko eskubidea baduela Palestinako herri bat delako, eta Euskal Herrian oso ondo dakigu, eta horregatik nik uste dut hori izan bere bigarren bidali nahi genuen bigarren mesua, eta esan dizudan bezala emozio handiko manifestazioa izan zen, gauza asko gertatu ziren bide horretan, eta nik uste dut ere gaur ajearekin esnatu garela oraindik, aje emozionalarekin. Urgentziazko egoera batean, urgentziazko manifestazioa deitu zenuten, manifestazio nazionala egin zenuten, saldu duzun bezala ez da Zurine, batetik sarrazkia behingoz gelditzea eskatzeko eta autodeterminazio eskubide hori exigitzeko ez da, eta gainera manifestazioek ez dute etenik izango, ez da, beste hainbat mobilizazio deitu dira hemen Euskal Herrian. Bai, eta nik uste dut hori positiboa dela oroar, Euskal Herriak ez da isilduko, eta hau ikusi dugu, zein aste osoan zehar Euskal Herriko hiriburu zein herri askotan manifestazioak deituak izan direla, positiboa da, manifestazio horietan ikusi duguna izan da amorrua, tristura, grina, impunidade horren salaketa, eta bai uste genuen ezinbestekoa zela egun batean Euskal Herri osoa leku berdinean biltzea, erakusteko batetik indar erakustaldi bat, baina bestetik ere elkar egoteko, Manifestazioak beti dakate, nik uste mobilizazioko eta borrokatzeko tresnak dira, baina baita ere pedagogia egiteko tresna lagungarriak izan daiteke. Eta hemen ikusi duguna da Euskal Herriak argi eta garbi dakiela Palestinan zer gertatzen ari den, genozidio bat gertatzen ari dela, eta argi eta garbi esan nahi du genozidio horren kontra dagoela, manifestazioetan anistatzen handia zegoen, eta anistasun hori kudeatzea aitortu behar dizuegu, ez da bat ere erraza izan, bertan, nik uste lemarik, bateratuena genozidioarena zan, baina beste lemak ere bazeuden, eta bakoitzak bere esparrutik nahi zuen lema horiek mai gainean jarri zituen, inkusi ditugu adibidez esate baterako, pinguosinen kontrako leloak, boikoten aldeko leloak eta hainbat, eta nik uste dut guztiak badakatela kabida, guztiak ezinbestekoak direla, baina oihu bakar eta unitario bat bai egon zen, eta hori da Palestina askatu, eta hori errepikatu behar dugu, hori batetik, eta importantea Israeldara begira jarri behar dugu interpelazioa, Netanyahu politika aldatu behar du, genozidia bat da, eta nik uste dut hori argi eta garbi esan behar dela bide batez, Pedro Sánchez Atzo berarekin hitz egin zuen, eta, ez dakit genozida hitza erabilizionala baina, eskalada jeitzi behar da, ezinbestekoa da, bakea ezinbestekoa da Palestinarrentzat. Zurine Rodríguez, gurean izategetik gaurkoan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei. Zurine kondo azaldu du gainera ikusi dugu nola irudietan Donostiako manifestazioa oso jendetsua izan zela. Ez dakit joaterik izan zenuten, joaterik izan ezarren, argi gelditu da, Euskal Herritik mezu zuzena helarazi zaie izan erakundei, hemengo erakundei edo nazioarteko erakundei, ez da? Bai, gauz, Palestinarekin, orain zenbat urte dago datazkago, 70 urte, egon nintzen orain justa ostiralean honi buruz, hainbat eztabaida taldetan eta hitz egiten eta komentatzen zein zen errealitatea, eta hortatik, genozidioa ipintza hitza oso garrantzitsua da, uste dut baita ere komunikabideen aldetik nola ematen dugun, informazioa baita ere oso garrantzitsua da. Eta nik hor baita ere trasladatuko nuke, nengoen ikusten irudiak eta zen garrantzitsua da baita ere hemen hautza eskentzea Palestina errefusiatuei.
Eta askotan antzatzen dugu, eta ipintzen gara bai euskaldun moduen, horren albon gaude, baina baita ere ezkutarazto egiten dugu. Benetan, hainbat komunikabideetan ikusi egin dutanagatik. Eta uste horra garrantzitsua da, ikusteraztea, ipintzea eta lehenpintzea lehenengo mailan, baita ere hemen daudetzen Palestina refusiatuen, aurpegiak, ahotsak eta zer esaten diguten. Eta horrekin lotuta, baita ere, nik batez ere hezkuntzan mugitzen naz, eta nola bizi egiten ari diren umetxo txikitxoak, palestinakoak direnak, eta israelitak gutxiago daude. Igual oso representatiboa da baita ere, zergaitik israelitak gutxiago dekogu adibidez euskadin, eta palestinako jende asko gehiago, ezta? Horrek ekarri aldiguna da, zein izan den, ez da, herrialde zapaldua. Eta nola bidaleatu batez ere, ez da, hainbat, komunikabide alderdi izkuineko oso lotuta daudezen, komunikabide bai prentzakoak eta baita ere audiovisualak direnak, nola bideratzen dituzten mezuak, niri partikularki uste dut genozidioa ez da bakarrik fisiko ematen ari dena, da hori dara ikusi egin dena hainbat urtetan, baita ere da diskurtsibo mailan, eta nola batez ere komunikabide batzuen aldetik, nola azaldu egin duten egoera, eta eskez da egoera da, zapalkuntza, indarkeri, bidegabekeri, ez dakizen bat hitz gehiago ipini, eta genozidio baten aurrean, nola saldu egiten duten, eta nola justifikatu egin aldezaketen horrelako genozidio, eta gainera, buelta tortilla emoten, orduan, beti ere garrantzitsua da horrelako ekimenak, baina inondik ez ikustezin egin, baita ere hemen daudezen Palestina refusiatuak, eta hor bai ipiniko nuke puntu pixka bat zer gertatzen den baita ere eskoletan, eta nola barneratzen duten ume txikitsuek eta adibidez nerabeek hor palestinakoak daudezenak, eta askotan eta hainbat espazioetan jaso izan dutena da, zuk ezin dozu Palestinako bandera bat ipini, zuk ezin dozu esan, zuk ezin dozu baita ere zure janzkera ipini, zuk ezin dozu, zapalkuntzak hemen ere ematen dira, eta hortatik ez ekarri Gazan gertatzen dena, baita ere hemen mendebaldeko gizartean nola islatzen ari garen, eta gero hori nola islatzen den baita ere hezkuntza mailan. Bai, nik zurinek oso ondo azaldu duela dena, eta nik ere bat nator estik izaten dena ekin uste dut olako, beharrezkoa dela bisibilizatzea eta ematea hitza zapalduei eta ez ordezkatzea, beharrezkoa dela bai entzutea zentzu dira euren beharrak eta zer daude eskatzen, eta konfliktoa esaztea, jartzea ere bai, ardurak ere bai eskatzea, ez izatea ekidistanteak, normalean ere bai, elkartasuna dirazteko ondo dago beti, zapalduaren beharrak ondo entzutea, eta uste dut ere, hori lehenengo munduan gauden, eta esker tiarrok edo horrela ere, hori jakin behar dugu oso ondo irakurtzen, eta bat eskertzekoa da, erantzun bat azkar emotea, eta ez egotea gure artean eztabaidatzen erantzun bat artikulatzeko elkartasuna urrengo momentu honetan eman behar da erantzuna, eta mantendu behar da denboran ere bai, zera bestelako elementuak normalean, orain ez, bizi gara edo berrien menpean, eta argazkian gaude guztiok larun batean, eta hemendik bi azatera ja ez dago konflikto, orduan ja ez gaude inor argazkian, orduan nola mantendu elkartasun elementuiek herrian, eta hori ezinbestekoa da herri mugimenduaren bitartez egitea, normalean herri mugimendua da herri honetan mantentzen duen lan hori etengabe urtez urte, orduan hor jartzea apur bat arretare bai, eta sendotzea ditugun tresna horiek, eta batez ere hori indartzea, eta nik eskertzekoa da egote aukera erantzun azkar bat emoteko, eta, zurinek esan duen moduan, gero diskurtsak hor barruan, badaude ikuspuntu oso ezberdina, baina horrek ez dugu kendu behar erantzun bat emon barren eman komuna, eta, ni egon nintzen Bilboko manifestazioan ostialean oso jendetsua izan zen ere bai, eta zorionez egongo dira aukera deialdi gehiagoetan parte hartzeko. Nik gainera aipatuko nuke, zurinek oso ondo aipatzen zuen modun, uste dut
nola azaltzen den genozidioa baita ere hartu egin behar dugu kontuan, dala rasismo kontu bat, etniarekin ez da lotutako beste kontu bat, politika eta baita ere ikuspuntu ekonomiko batetatik, ez da? Eta ezin dugu hori ahaztu, ez da? Nola kapitalismoa, eta Gaza dago leku baten interes komun bat dagoelako, Israel hor dagoelako, eta dagoela interes komun batzuk, eta hortatik horrezegetik zapalduak izan dira, eta hor nola gerta egin den garrantzia, eta gero dago ikuspuntu politiko, mendebaldeko eta bestelako herrialdeekin nola ipintzen dugu fokuan, ez da? Eta azkenean Israel izan da foku mendebaldeko zerbait asko zaindu egin dutenak, eta hortatik baita ere nola erabiltzen ari garen, eta gero arrasismo puntua, ez da? Eta hori nola baita ere ahalbidetzen ditu txibo espiatorio horiek, ez da, lehen aipatu egin ditudanak, nola baita ere hemen baliatzen dira, hainbat nik entzun izan ditudan, ez da, hainbat, ez da, diskurtso, narratiba, nola eman buelta, nola erabili, ez da, erabiltzen ari den, baina nola deskontekstualizatu egin aldezakeko hainbeste dagoen genozidio bat, ez da, eta gainera justifikatu. Hori batez ere da bidegabekeri bat. Bai, izan ere, zin garrantzua den komunikabideen papera olako kontuetan gatazketan ez da, irakurri izan dugu askotan, Israel eta Gazaen arteko gatazka, ezin dugunean esan gatazka bat dela baizik eta genozidio sarraski bat, eta galetu nahiko nizueke, egia da Donostiako manifestazioan, ikusi ditugula hainbat alderdi politikoen aurpegiak, hainbat beste eragile batzuk baita ere batzuk bertan izan dira, baina Euskal Erakundeen papera eta Espainiako gobernuaren papera fera hontan nola baloratzen duzuen? Nahiko da desagertuta. Nik egia esan, eta nik ez naiz bat ere, noiz eta egia da berri bat dagoenean guztiok izan behar gara adituak orain ez, orain ja konfliktuan gara guztiok adituak, nik ez naiz bat ere adituak, nik bai somatzen dute Israelen boterea edo itzala oso luzea dela. Eta, eta da hor daude interes ekonomiko askok, eta horregatik ere bai boteretik diskurtsoa modulatzen da asko. Eta nire ustez, daude oso desagertuta, eta nik esango nuke jendearen, ez dik esan du, ez? Zurinak epatu du, ez? Batzutan diskurtsoak edo jarrerak dira oso tibioak, genozidio bat dagoenean. Eta askotan daude justifikatzen inkluso genozidio hori. Eta bai, oso epel eta oso desagertuta. Zergatik den? Pues ni hor galtzen naiz, baina suposatzen dut interes ekonomikoak daudela, harremanak, hor badago. Israelen boterea izugarria da, izugarria. Bai, eta hor Israelen boterea asko deko, boterea asko deko, bai ekonomikoki, politikoki, eta gainera ez dugu ahaztu behar Israelek dekon segurtasun bai digitala eta baita ere militarra oso handia da. Baita ere pentsatu egin aldezakegu zergaitik igual eta torki ondo horrelako izatea horrelako, eta denok dakogu haien segurtasun digital eta militarra dana askarrena. Nola da posible horrelako bataz ere kolpea jasotzea. Igual interes baita ere zegoen. Hor da espekulazio guzti. Baina baita ere hor dago pentsateko eta gero ja ikarrita gurera batez ere hainbat alderdien uste dut epeltasun hau ez bidega bakari bata. Esatea ez naiz posizionatzen ez bata ez bestearekin ja posizionatzen ari zara. Guztiz. Hemen ez dago neutraltasunik. Eta izkutatzea egon den genozidioa. Ez momentu honetan, eta gaude ia gainenak izlatzen, zen gertatzen ari den momentu honetan, baina gaudela hitz egiten milaka eta milaka pertsonei buruz, ez da, orain dela urteak, eta ezin dugu bestaldera begira. Ez da gauza bat, ni ez da batekin ez da bestekin juten. Ez da hori, da dagoen egon den
egoera eta zapalkuntza bat oinen dela urteak begira, eta inork ez dau ez egintzen, eta esaten, Carlosek komentatzen duen moduan, harremanak daude zelako, Israelen botere maila oso altua delako, eta hortatik igual ipiniko beharko genuke horra txamarra, eta ez beste leku momentuan gertatzen ari danan. Honekin bukatu beharra daukagu, eskerrik asko beste behin ere gurekin izateagatik Estilinariz eta Carlos Renedo, eskerrik asko, eta horrengo arte. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Bueno, Hiru Mundial azterketa hasi zenetik gaur egunera, kirol aldetik aldatu da pilo bat, ez? Jendea nola azten ziren eta nola azten diren gaur egun, aldaketa handia da. Dena den espiritua eta dana beti mantendu izan dugu. Da orduan hasieran partaide oso gutxi zirenez, egiten genuen atzen, urtero partaide eta eskaintza oso handia bihurtu denez, orain zozketak egin behar ditugu, 1000 kirolari bakarri ateratzen ditugu, partaitzaile bezala, oso eskatuta daude zozketa baten bidez eskaintzen ditugu. Eta, guretzat oso garrantzitsua da baita ere ingurunumea zaintzearena. Orduan egiten duguna da, gure voluntariorekin lan handia egiten dugu, zaborra ez ustea, gauzak zaintzea, langile pilo bat ditugu eta baita ere partaitzailea, baino voluntarioak baita ere. Euskal Herriko jenderaentzat, batzuentzat da Gorbeia, beste batzuentzat Anboto, edo Aitzgorrei baino guztiontzat. Euskaldun guztia gure dondorrak dira eta historia handiak dituzte guretzat. Hasierako irtera da bakarrik egotzen zaizu. Jendea eta argi hori eta polita da. Eta gero Anboto partean niretzat, hauentzat ez, baina niretzat bai. Hor egun sentia ikustea azten dela, polita, oso polita. Eta Aitzgorrin ikustea zen, ordu eman dute hor jendea. Goizeko 8:00 hor guen zainak, gaueko 12 arte hor jende guztia oso polita da. Nik esango dut, denotza bezala, 60 kilometro gainean eraman da errota guzti horiek kilometro baino gehiago direnak, hori gogorra da. Baina beste aldetik badakizu helmugan zaudela. Gogorra da, hasiera oso polita da, eta igotzearena gogorra da. Baina jendearen berotasun hori igotzen dizu. Eta gero ikustea jendea, Otxandion, Urkiolan, leku guztietan animatzen esan egiten du jendea ordu honetan guri agurtzen txalokatzen, leku guztietan landan eta voluntarioak eta herritarrak dira pasada hutsa. Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea. Zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat.
Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ba, ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez, ba